Ongi etorri langile maiteo. Ia tamagosteko Euskadiko erkidegoko langileen eskubide loteria sozietara. Denok ondotzuen dakizuen bezala zen, eu Josun Erkoreka nauzue. Zuren eskubide guztien zaindaria. Gaur da egun handia. Gaur zozketatuko ditugu administrazioko langileen lan baldintza. Zorterik onena guztiotza. Bene-benetan diotzu. Sinestu idazue, unkituta nago. Sari zoragarriak eskuratu ahalko dituzue. Zorte apur batek. Jaularitzako langile sufritua. Ondokoak hain zuzen ere. Apartiko paga. Apaga extra. Kanosoak. Los kanosos. Adio gaizotxea gautiko zigorari. Fin del castigo por la... enfermedad. Eta aurre jubilazioa. La prejubilación. Edo zer suerta dakizueke gau. Halako zea baita bizitza Euskal Administrazio Autonomikoan. Eta halako zea gara gu, eskusa balak. Ekin jokoari lagunok, ekin jokoari. Irua! Ekiko! Zaskia! Zin! Irua! Zaskia! Inaiz! Inaiz! Haze gola, komo mola! Zorioneko gizona? Apata monasterioko udaletxeko langilea. Hori bai sortea. Zuretzako aparteko paga eta horren jubilazioa. Bozik zaude, morroi hori? Eskerrik asko, jauna. Eskerrik asko. Ziga. No, ez dakit. Jainkoak orde zaitzala urte askoa. Baina, ezin da
Esan? No, nola. Iso, gaurko zozketa bukatu. Jaurlaritzak... Bukatzeko, bihotz-bihotzez eskertzen dugu Euskal Jaurlaritzako langileok pazientzia. Zuen laguntzarik gabe, ezinezko genituzke gure bizi maila eta etorkizunerezko pentsio mardulak bermatu. Eskerrik asko, muchas gracias. Una paga extra. Un boi bat.